kanalean. Edizioan martza jarri dugun formatu berri bati emango diogu pauso. Hau da, streamer saioei. Halaxe da, eduki zientifikoko estatuko streamer onenetarikoak gonbidatu ditugu, hainbat gai zientifiko eta teknologikoren inguruan duten ezagutza partekatzera, eta gaurkoan Jose Luis Crespo izango dugu gurekin Quantum Fracture YouTubeko kanalaren zuzendari sortzailea. Con cerca de 3 millones de... 3 milioi jarraitzaile ingururekin, Jose Luis Crespo Hispaniar arloan eragin handiena duen zientzia komunikatzaileetako bat da. Gainera, bere animazioak Orbita Laika programaren parte izan ziren eta divulgatzaile zientifiko gisa ere lan egin du Madrilgo Fisika Teorikoaren Institutuarentzat. Gaur triangelu bat zientzia asko izenburua duen hitzaldia dakarkigu. Egin diezaiogun ongi etorria Jose Luis Crespori. Txalo bero bat beretzat, mesedez. ¿Qué tal, Donostia? ¿Cómo estáis? Zer moduz Donostia, zalbun zaudete? Plazera handia da, garramen egotea, telonero lan eginez. Plazera handia, eskerrik asko antolatzailei, gonbidapenagatik, ez dezagun denbora galdu. Triangelu bat zientzia asko. Zer daukagu hemen? Edo zertaz hitz egingo du triangelu batetaz? Eta historio eder bat kontatuko dizuet, triangelui buruzkoa. Hasi aurretik, baina, galdera bat egingo dizuet. Inozoa, zein da triangelu handiena sortu daitekeena? Zein da triangelu handiena? Sortu ezakegun triangelu handiena. Oso inozoa da galdera hori. Aur batek egiten dituen galderen atzean, daude erantzun konplexuenak. Richard Feynman Nobel saridunak esaten zuen, elektrodinamika kuantikoaz pentsatzen hasi zela, irudikatuz plater bat nola kokatu diteken makil baten gainan magoek egiten duten bezala, ezta? Egin dezagun galdera inozo hau beraz, zein da sortu daiteken triangelurik handiena? Eraiki daiteken handiena. Ni ere oso zientziaren munduaren barruan nago, eta eramaten hau pentsatzea, laigo, hau birgo da, baina kolorazio handiago bateko parte da, laigo. Detektagailu erraldoi bat da, triangelu forma dauka, eta beso bakoitzak 4 kilometro ditu, 4 kilometroko luzera. Batzuek ezagutuko duzue triangelu erraldoi hau, zeinak balio diguen, espazio denbora dardarka ari den vibratzen, ari den bitartean elkulatzeko. Milioika argi urtetan, bi zulo beltz hasten dira errotazio mugimendu bat egiten eta gerturatzen, elkarri gerturatzen. Eta bitarte horretan inguruko espazioa vibratzen hasten da, dardarka jartzen da. Espazio hori aldatu egiten da, eta horrek buin batzuk sortzen ditu. Espazio denbora uinak, horiek zabaltzen joango dira, eta laigo detektagailu horrek lurrean jasoko ditu triangelu horretan, eta triangelua deformatu egiten da. Geometria hori deformatzen denean, konturatzen gara, uin horiek pasatu dira. Eta milioika argi urtetan talka egin dutela zulo beltz horiek. Beraz, triangelu oso berezia da. Baina triangelu erraldoietan pensatzen dugunean, ez ditugu horrelako gauza bitxietan, pensatzen, ez da? Baina honetaz pentsatzeko Estatu Batuetako kostaldera joan behar dugu, Miamira. Urrutiratu egingo gara triangelu erraldoi hori ikusteko. Pixka gehiago urrutiratuko gara, gehiago ere bai, eta pixka bat gehiago urrutiratzen baldin bagara, gehiago bai uste dut. Hemen triangelu famatu bat dago Miami, lotuko dugu Puerto Ricorekin, eta Bermudako uartearekin eta Bermudako triangelua aurkituko dugu. Hor badago ideia bat, zeinaren arabera, lurrean badoleku bat, non hegazkinak eta itsasontziak desagertu egiten diren. Zerbait mistikoa dago, zerbait arraroa, bitxia.
Horregatik desagertzen dira. Zientziak zerbait esan dezake misterio horri buruz? Bermudetako triangeluari buruz? Tira, alde batetik, Golkoko korronte horti pasatzen da, eta atmosfera dakitenez, badakite baldintza batzuk daudela, uin erraldoiak ekarri ditzaketenak, 10 metroko altuera dutenak, eta ozeanoaren ondo oso sakonarekin batera ekar dezake hor itsasontzi bat galtzea eta gehiago ez aurkitzea. Baina misterio horretan ikertzen dugunean, konturatzen da ez dagoela misteriorik. Benetan hor ez da ezer gertatzen. Alegia, estatistikari erreparatzen baldin badiogu, datu erreparatzen baldin badiogu, konturatuko gara ozeanoaren inguru horretan ez direla beste leku batzuetan, baina horrelako gertaera gehiago gertatzen. Gehiago desagertzen dira beste leku batzuetan hor baino. Beraz, misterio horren inguruan ez dago ezer, ez da ezer gertatzen. Mito bat sortu da leku horren inguruan. Hala ere nik uste dut triangelu honek baduela misterio bat, ez? Misterio berri bat ekarriko dizuet orain. Eta zein da misterio hori? Angeluak hartzen badituzu, eta batzen baldin badituzu, 3 angelu horiek batzen badituzu, ez dizute 180 emango baturak, 187,82 ematen duten horretik esango dut, eta zer? Zer jola zaio? Batuketa horrek zenbat ematen duen. Bueno, badago froga oso antigualeko bat, esaten diguna, triangelu baten angeluek batuen batuketa beti izango dela 180. Ez diazue sinetsiko, frogatuko dizuet. Hartzagun, dozein bikoiztu egingo dut, eta 2 triangelu berdin izango ditugu, bigarren hori hartuko dut, hori biratuko dut, eta hori itxatsiko dut, 2 ditugu elkarri lotuta. 3. triangelu bat egingo dut, lehengoren iguala, 3. kopio eta gauza bere egingo dut, biratuko dut eta itxatsi egingo dut. Orain ikusi dugun hori da, hemengo puntu honetan, 3 angeluak batzen nahi garela. Ze hemengo hau beste horren parekoa da, eta horrela. Alderantziz jarri baditut ere. Tira, inguru honetan 3 angeluak batzen ari gara, baina errotazio bat egin dugu, biratzen joan gara. Eta orduan zean hartzen da, 180 bira erdia. Eta hau egin dezakezue edozein triangelurekin. Nahi badezue, marraztu ezazue paper gainean, eta berdin zaio ze triangulu sortzen duzue, beti batuketa 180 gradukoa izango da. Bira erdi bat, alegia, bestera batera esan da. Beraz, zer gertatzen da? Zergatik ez du propietate hori jarraitzen triangelu honek? Zergatik huts egiten du? Gertatzen da, arau hori bakarrik gertatzen denean paper gainean marrazte ditugunean gauzak, ez? Erabat laua direnean, baina lauak ez baldin badira, orduan horrelako gauza gertatzen dira. Ze hau lur gainean dago eta lurra esfera bada. Gauza pixkat esageratuago bat ikusten badin bazue, imaginatu iparpoloan gaudela. Ibilbide bat egingo dugu. Lehenbizi Yucatan eraino joango gara, Punta Canara. Gero, behin hor egonda, zer egingo dugu? Bira baten laurdena emango dugu eta Saharara iritsiko gara. Horraino. Zuzen jarraituko dugu, Sahararaino, eta bertan geratuko gara. Eta orain gauza bere egingo dut, beste bira laurden bat egingo dut, eta itzuli egingo naiz, eta lako batean iparpoluan aurkituko dut, nire burua zer egin dugu. Horrelako, karratu amaitu bat egin dugu, eta ere lortu dugu iparpolora igotzea, ezta, eta triangeloa itxe egin dugu, eta 80 batuketa hori egin dut, eta 270 gradu egin ditut, eta horrek ez dauka zeikusirik 180ko tamaina horrekin, ez da? Triangelu aberrante bat da, eluk ez ditu beharko zergatik. Gertatzen da, esferikoa den gainazal batean ari garelako marrazten, ez da laua, eta orduan arau klasikoak, lege klasikoak apurtu egiten dira. Ondorioa, triangelua putakume xamarrak dira, baina zer erakusti izaguke triangelu batek?
zenbat gauza erakutsiko dizkigu. Lisa triangelu askoz handiagoa da, satelite bat da. Laserrak egiten dituzte eta triangelu hauek marrazten dituzte. Lisa izango litzateke LIGOren bertsio hobetua. Makina horrek gravitazio uinak ikusteko balio digu. Erraldoia da, Lisaren beso bakoitza 2 milioi kilometro dira. Triangelu bat marrazten ari gara, espazioan zertarako nahi dugu ordea hori. Zertarako nahi dugu horrelako triangelu erraldoia, espazioko perturbazio horiek antzemango dituenak. Lisak espazioaren ondulazioak antzeman dizake, baina oso handiak direnak, LIGOk berriz txikiagoa direnak detektatuko ditu, baina Lisak hain handia izanik askoz handiagoak, ez? Mikrofono batean gertatzen den bezala, ez? Os grabeenak, apalenak jasotzen dituenak. Georgek Lester esango digun bezala, unibertsoaren hasieran gravitazio uin batzuk egon ziren erraldoiak. Eta horiek detektatzen baldin baditugu, horrelako irudi bat lortuko dugu, argazki bat lortuko dugu, jakiteko unibertsoaren jatorria zein izan zen, ezta? Etorkizunean hori lortu nahi dugu. Hasierako egoera zein izan zen, Big Bangetik oso gertu egongo zena, baina gravitazio uinei esker, ez? Big Banga entzuteko gai izango gara etorkizunean, hori da esperantza. Baina bada joko bat hemen egin genezakena. Lisa oso handia da, bai egia da, baina espekula genezake beste zerbaitekin. Lisa hiperaurreratu batekin, hau espekulazio hutsa da, oraindik ez da existitzen, baina mega etorkizuneko Lisa bat pentsa dezakegu, ez, galaxia bera bezain handia izango litzatekeena. Beste diseinu batzu beharko genituzke, baina tira. Erraldo, hipererraldoia, eta harago ere joan gaitezke, ez, etorkizunera begira. Lisa bat, baino intergalaktiko mailakoa, ez, tamaina erraldoiatakoa. Eta uin are handiagoak identifikatuko lituzke, baina esan bezala, hori oraindik ez da existitzen. Ze gertatzen da, misterio bat sortzen dela triangelu honekin ere. Zergatik, angeluak neurtzen baldin baditut, halako batean lortuko genuke, gerta daiteke 180,01 gradu ematea. Gerta liteke, itxoin baina, nola da hori galdetuko diazu, ezta? Eta triangelu hori koka genezake nahi dugun moduan horrela mugituko genuke alde batera bestera, baina beti emango luke 180,01. Pixka bat gehiago beraz. Baina nola da posible hori? Hau intuizioak esaten digu, zenak esaten digu, ezta? Papera biribiltzen duzu momentu batean gauza gertatzen dira, baina espazioan kokatzean nola gerta daiteke arauak apurtzea, geometriaren arauak apurtzea. Gertatzen dena da, eta berriro gatoz kosmologiara, gertatzen dena da, euklibio dela gure unibertsoa, horixe pentsa dezakegu, alegia pentsa dezakegu, arauak egokiak eta zuzena direla, baina gaur egungo kosmologiak esaten digu, behar bada unibertsoa bera ere kurboa izan daitekeela, pixka bat borobildua egon litekela. Eta behar bada hori esango liguke balizko triangelu erraldoi horrek. Baina hori antzemateko gai izan beharko genuke. Ze, espaziora jaurti ditugu, gailu batzuk. Benetan poza handia ematen dit, zuek egin duzuen lana dela eta hemen egotea. Hemen plan horretan ikusten duguna da plan satelitea, ezta? Georgek aipatu digun horren biloba modukoa izango litzateke. Eta saiatu da unibertsoaren kurba hori neurtzen, ez? Zer da, emaitza, zein da Plancken emaitza? 0. Ez, unibertsoa laua da. Eta beraz triangeluek, 180 graduko triangeluak izan beharko lukete. Baina badago oraindik aukera txiki bat,
plank oker egotearena. Ze neurketa gailu guztiek badute margen txiki bat, erratzeko margen txiki bat. Naiz eta plankek esan unibertsoaren kurba zerokoa dela, liteke hor errakuntza maila txiki bat egotea. Eta oraingoz behintzat, naiz eta plankek oso neurketa onak egiten dituen, ez dakigu kurba minimo hori egon ote daiteken unibertsoak behar bada, etorkizuneko neurketek esango digute hori. Beraz, zenbat gauza ikasi ditzakegun triangelu batetik, ezta? Orain bai, gatozen historiora. Hitz egin dugu balizko triangelu handienaz, baina zein da marraztu dezakegun triangelu txikiena? Uztagun kosmologia eta alderdi teorikoak eta gatozen praktikara, ez? Materia kondensatuaren fisikari hitz egingo dugu. Horrelako areto txurietan, hemen asko dauzkatzu Euskal Herrian, teknika asko erabiltzen dira gauzak marrazteko. Tamaina oso txikiko gauzak, ez? Nanolitografiatutako horrelako plakak. Elektroikainoiak erabiltzen dira, argi, ultramorea eta maskarak erabiltzen dira, tamaina oso txikietan neurtzeko. Eta teknika horiei esker, sarbidea daukagu munduko memerik txikienera. Hementxe dago, gaur ikusiko dugu. Zoom bat egingo dugu, hurbildu egingo gara. Eta hor ikusiko dugu, hile bat baino txikiagoa dela. Eta hemen ikusiko duzu zoom honen emaitza. Ze hau da 200 nanometro neurtzen dituen meme txikiena, zeroetan ezin dute adierazi ere. Oso txikia da. 200 nanometro. Erreferentziak beti. Meme hau Ana Moralesena da, divulgatzaile zoragarria da bera, oso lan ona egiten du. Teknika hau ez da bakarra. Txikiak marrazteko bidea ematen digun bakarra. 40 urte daramatzagu Espainian horrelako lanak egiten, eta are txikiagoa diren marrazketak lortzeko STM bat ere badugu, mikroskopio bat da, tunel efektua duena. Hemen ikusten duzuena, kebab bat irudi edo burrito bat, tira ba, hori da, hotza eta hutsa ematuen sistema, STM-erena. Mikroskopio hori oso txikia da, horrelako puntatxo bat da atomo batean bukatzen dena. Mikroskopio hori, teknika hori baliagarria da, ez soilik atomoak banan ikusteko. Gainera, manipulatzeko aukera ematen digu, haiekin lan egiteko aukera ematen digu. Baldintza egokietan, jaitsi daiteke atomora, heldu eta atzapar batekin alde batera eta bestera eraman dezake, beste posizio batera, beste kokapen batera. Eta horietiko gaitasuna daukagu. Atomoak banan manipulatzeko aukera daukagu, gaitasuna daukagu, eta horri esker horrelako gauza divertigarriak lortu ditugu. Korral kuantiko du izena gailu honek. Atomoak banan hartu ditugu, zirkulu horretan kokatu ditugu, eta horren barruan gauza oso bitxia gertatzen da. Burdin atomoak dira kasu honetan. Hor ikusten ditugu uhin batzuk, ezta? Ontzi batean ura mugitzen ari balitz bezala. Baina hor barruan dagoena ez da ura, elektroiak baizik partikula baten kualitatea edo gaitasuna maila kuantikoan nola objektuak uhin moduan jokatzen duten. Hemen daukazue, argazki baten ikusten ari zaite. Baina teknika berriekin, mikroskopiako teknika berriekin gauza gehiago ere egin daitezke. Hau IBM-ren logotipoa da, 80koa, eta horrelako teknikarekin egindakoa, atomoekin egindakoa. Film bat ere egin dute IBM-koek atomoak erabilita, hau da protagonista. Fotogramak sortu dituzte, pertsonaiatxo bat dauka, bere historia eta horietako elementu bakoitza atomo bat da. Eta teknika horiek erabiliz,
nanoautoen lasterketak ere egin dira. Hauek molekulak dira, motore gisa funtzionatzen dutenak, energia txertatzen zaie eta molekula horiek lortzen dute oinez joatea. Eta lasterketa bat egin zuten, erabakitzeko zeinek taldek zeukan nanoauto bat. Harrigarria da egun gertatzen ari diren gauzak. Ez noraino ari garen nanomundua kontrolatzen, oso modu indartsuan, ez? Eta nola garen gai atomoak banan mugitzeko. Behar bada, bi atomo elkarren ondoan marraztuz, triangelu bat marrazteko gai izango gara. Hori ere ikasi dugu triangelutatik. Inork ez du hau iradoki, inork ez du esan, ez? Ezakitanak ezagutzen duzuen Illuminatien kasu hori, ez? Olako gizarte sekretu bat dagoena, deno kontrolatzen gaituena. Eta zenbait famatu Illuminatiren simbolo egiten ari direnak, munduko bazter guztietan, ez dakigu oso ondo zergatik. Hau ikusten dut, eta iruditzen zait ez dagola ondo. Illuminatiaren simboloa piramide bat da, baina hemen triangulu ez ari gara. Beraz, geometrikoki ez da zuzena. Hemen galdezkari gara, ea ibai reptilianoa ote denala ez. Baina nik gaur hortara etorri naiz, ez? Triangelu ez hitz egitera etorri naiz, eta orduan simboloa aldadezaten proposatuko dugu. Illuminatien zein hori ondo egitea lortuko dugu. Venga, tutorial txiki bat, zatozten irekin batera. Horrela hasiko gara. Illuminatien simbolo berria, baina ondo egindakoa. Faki horrekin hasten da, izorrai. Beraz, zer egiten dugu hemen? Horrelako karratu bat lortuko dugu, triangeluaren oinarria lortuko dugu, mila eskernekin batera egitagatik, eta behin karratu euki ondoren, izteak solte dauzkagu, eta horiek lotzen ditugunean, piramide bat lortuko dugu, benetako piramide bat, ederki, zoragarri. Eta konturatu ez barazea arete ere, hau oso inklusiboa da. Ze hiru atzamar besterik ez badituzu, egin dezakezu, hau ere, Barnes jaunak, egin lezake. Beraz oso ondo dago, bai, ederki dago. Aditu, haundienei buruz hitz egingo dizuet triangeluen gaian betiz ere, ez? Triangeluak aztertzen hasi ziren lehenak. Ni pitagorikoei buruz hitz egitera etorri naiz hona. Azken batean, nortzu dira? Gizon hauek, pitagorikoak zer da, burura etortzen zaizuen lehenbiziko gauza bat, Pitagorasen teorema, behar bada zuetako norbetik ez du jakingo, zuk triangelu bat daukazu, olako triangelu bat, eta zer egiten duzu, olako kuadrotxo bat egiten diozu albo bakoitzean, haundia hau litzateke, eta beste bi txikiak hementxe ditugu. Teoremak zer dio? Oinarrian, da, berdea eta gorria berdina direla, ez? Gainazal horiek kombinatuz gero, karratu gorriaren tamaina emango dizuela, zergatik, mira, moztu, horrela lortzen dugu. Edu esaten ari da, ez da posible. Horre xerita dago, ez esaten digute. Bueno, paiper bat elkarrekin egin dezakegu. Pitagoras, nortzen Pitagoras? Pitagorasi buruz ez daukagu informazio asko, zenberak ez zuen ezer idatzi, hobeto esan da, ez zuen ezer argitaratu, ez dago ezer berak idatzia dena, eta ikusko dugu zergatik. Baina badakigu, greziarra zela, familia honekoa, ziurrenik, eta denbora asko eman zuena bidaiatzen, Mesopotamiara, Egiptora, abadekin geratzen zen, beraiek zeukatelako ezagutza matematikoa, eta hiengandik asko ikasi zuen, eta Sizilian geratu zen alako batean, eta bertan eskola bat zabaldu zuen. Esaten dute, danak lehioratzen zituela, asko zekiela, eta denek ikasle izan nahi zutela. Horrela sortu zen Pitagorikoen eskola. Pitagorikoen eskola beraz. Eskola baino gehiago sekta moduko bat ere bazen, ez dut ukatuko. Hasteko arau oso zorrotzak zeuzkaten.
adibez ezin zan ezer argitaratu. Han zegoen jakintza edo ezagutza bertan geratzen zen, eta inork ez zuen ezer aipatzen. Pakitok zerbait aurkitzen baldin bazun, eta oso irautzaile baldin bazan, adibidez, triangelu baten angeluek 180 gradu ematen dituztela, hori Pitagorikoek asmatu baldin bazuten, Pakitok ezin zuen Pakitoren teorema sortu, zeinak esaten duen, batuk eta zenbatekoa dan. Ez Pitagorikoen ezagutza edo jakintza zen. Horregatik, Pitagorasi egozten zaizkion gauza batzuk, beste matematikarien emaitzak izango dira. Gizonak eta emakumeak, baziren emakumeak ere Pitagorikoen artean. Ez du inoiz jakingo. Y por eso en parte... Eta horregatik ez dakigu ezer Pitagorasi buruz ez zuelako ezer erregistratuta utzi nahi. Gero ondoren matematikari grekoak badakigu jende honen obra zen izan zen. Hala ere, eta gero sekta bat ere bazen. Hau da, oso modu zehatza zuten bizitzeko barazke jaleak ziren, baina ezin zituzten lekak jan. Edo babarrunak jan. Pitagorasek esan zuelako ezin zirela jan. Baina orain, Pitagorikoen usteetako bat hau zen. Lema bat zuten, bizitza ikusteko modu bat. Hau da, beraiek esaten zuten esaldi hau. Hau da, dena da zenbakia. Dena da zenbakia. Beraiek mundu ikusten zuten, astronomia, zerua, planeta, patroiak eta patroi horiek konektatu egiten zituzten auzi matematikoekin. Ikusten zuten zeruan zenbakiak zeudela. Ikusten zuten musika. Eta ikusten zituzten gitarra bat, ari musikatresna bat, zuk jotzen duzu, erdia mozten duzu eta nota berbera entzuten da. Oktaba bat gorago berago. Baina beraiek patroiak ikusten zituzten, ikusten zuten gainerako notek harreman hori zutela. Hau da, matematika ikusten zuten musikan, beraientzat nahiko etereoa zen, transzendentala. Eta bat-batean ikusten zuten matematikak hor zeudela, dena zenbakiak zirela, matematikak ikusten zituzten leku guztietan. Ikusten zuten matematika zela erdigune nagusia. Beraientzat matematika presente zegoen bizitzaren zati guztietan, eta horregatik oso serio hartzen zuten, frogatzen zutenean hori etzela horrela. Eta hori gertatu zen, kasu honetan, lagundu jazue honekin. Demagun lauki hauek berdeak bat balio dutela. Imaginatu, nik hartzen du nire regla, zentimetro batekoa, lauki hauek egiten ditut, bat lauki hauek, ondarrean egiten dut grekoek egingo luketen bezala, eta marrazki hau egiten dut bat area duten laukiekin. Pitagorasen teoremak esaten digu, berdea berdin gorri, beraz lauki horrek bi balio ditu. Beraz, zu pentsa zenezake, bi area duen lauki bat dut, baina zenbat balio du alde bakoitzak. Batean misterio bat duzu. Ze zenbaki bere burua biderkatu ematen du bi. Hau da, arketu behar dut alde hori. Zein da bi ematen duen zenbaki hori. Beraz, misterio hori zuten, ze zatiki biderkatuta bere buruaz ematen du bi. Eta haiek uste zuten, izan zitekela zerbait oso simplea. Hau da, ez da, zazpi zati lau, izan ziteke zenbaki oso handia, 800.000.994, 200 zati 255. Eta inork ez zuen aurkitu. Zatiketa hau zenbakiren artean. Hau da, biren erroa. Pitagorikoen kide batek, esan oida, izan zela, Pitagorasen eta pasuz, izan zela, problema hau pentsatu zuen, ez zegoela inolako zenbakirik. Denbora pixka bat gehiago izan nahi luke hau arretaz azaltzeko, baina frogapen oso erraza da, edonon aurkitu dezakezue, baina ez dago inongo zenbakirik. Hau da, karratuaren alde hori ez da existitzen, ezin duzu neurtu, ez delako zenbaki bat. Ez da existitzen, hori esaten zuen Zipasusek. Beraz, matematikarien historia lariek bi aukera ematen dizkizute. Ze gertatuko zen Hipasusekin hau esan zienean bere lagunei, sektako kideei, bat da,
bota intzutela, sektatik, eta punto, eta bestea da itxasuan ito zutela. Bai, hau da, dena zenbaki ez izatea, oso serio hartu zuten. Gaur egun badakigu besterik, badakigu gauza hori, bilatu nahi zuten zenbaki hori, etzela zatitu ditekeen bi gauzen zenbaki bat. Ez duela ratiorik irrazionala dela zenbakia. Beste zenbaki mota bat bere adimena ireki bertzuten, eta nolabait matematika berri bat hori guztia oinarritzeko. Beraz, ara, Pitagorikoak azken batean arrazoia ere bat zuten. Eta honekin bokatu nahi dut. Hau da, dena da zenbakia. Egia da Pitagorikoak, ez zirela konturatu, ez zeudela dos, baina gaur egun, bizigaren mundu honetan, egia esan dena da zenbakia. Mundu digitalean, hau da gure bizitzaren alderdi guztiak interneten, dabiltzanean, ordenagailuetan eta mundu digitalean, egia esan dena da zenbakia. Zenbakiak hor daude presente eta hori da gauza guztiz miresgarria. Nolabaiteko revelazioa, hau da, guk sekta berri bat sor genezake. Neopitagorikoak ez, baina izango ginateke neopitagorikoak. Hau egin beharko genuke gaur, hemen amaitzeko, eta uste dut hau egin beharko genukela ikur berri batekin, eta ikurra izan dadila piramidea. Mesedez denok batera egin dezagun piramidearen simboloa, eta aiko zate pensatzen, ze lotxa ematen didan, baina ez gogoratu cringe izatea, libre izatea dela. Beraz, auzo lotxak askatu egiten zaitu. Ea piramide hori eta dena zenbakia baita, eta egia dakegun beraz. Banandu dezagun piramidea, errebelatu sekretuak, hau da piramidea toles dezagun? Tira, nik uste du nahikoa izan dela, eta uste baino errezagoa, eskerrik asko Donostia.